Garapenerako lankidetza. Ziur asko sarritan entzungo zenuten kontzeptu hau. Garapenerako lankidetzaz mintzo garenean, gure munduko gizon eta emakume, jendarte eta herrialde behartsuenen bizikalitatea hobetzeko elkarlanean diharduten pertsona talde edota erakundeez mintzo gara. Gure planetan 7.000 milioi pertsonatik gora bizi gara. Horietatik 2.800 milioik egunean 2 euro baino gutxiago dute bizitzeko. Ona hemen bada, pobrezia muga deritzona. Eta hauxe da Teresaren kasua. 16 urteko gazte perutarrau, 2.800 metroko garaieran bizi da Guayabamba komunitatean. Herrixkonetako osasun zentrorik hurbilena autoz 15 minutu baino gehiagora dago. Ez dauka internetik eta telefono finko bakarra dago komunitate osoarentzat. Aldi berean, ozeanoaren beste aldean, Leire daukagu. 16 urteko gazte hau Getxon bizi da Euskal Herrian, eta udalerri honek era guztietako zerbitzuak eskaintzen ditu. Ikastetxeak, osasun zentroak, garraio publikoak, eta herritar guztien beharrizanak betetzen dituzten saltokiak. Teresa, gurasoekin eta hiru neba-arreba txikirekin bizi da adobezko horma eta lastozko teilatudun etxe txiki batean, eta ez daukate ez txorrotako urik ez argindarrik. Leire ordea, pisu handi batean bizi da gurasoekin eta bi neba-arrebarekin batera, argindar, berokuntza sistema eta edateko ur eta guzti. Naiz eta biak adin berekoak izan, euren eguneroko zereginak eta ardurak guztiz bestelakoak dira. Teresa goizeko 6etan esnatzen da etxeko guztien gosaria prestatzeko. Leire ostera, 7 eta 4denetan esnatuko da, eta dutxa hartu, ohea egin, eta gosaldu egingo du ikastetxera joan aurretik. Biak ala biak oinez joango dira euren ikastetxeetara, eta errealitate ezberdinak izango dituzte zain. Leirek ordu laurden bat beharko du ikastetxera heltzeko. Han jantokia, futbol zelaia, jolastokia zabuekin, banako ikasmaia eta irakasgai bakoitzeko irakasle espezializatu bat izango ditu. Alabaina Teresak ordu bete beharko du azpiegitura aurriko bere eskola txikira heltzeko, non ez dagoen behar beste irakaslerik eman beharreko irakasgai guztiak emateko. Eguneroko ikastaldia amaitu ondoren, Teresa eta Leire euren etxeetara itzuliko dira. Etxera bidean, beste ordu beteko oinezaldiaren ondoren, Teresak patatak, azenarioak eta tipulak bildu beharko ditu, ukuluak garbitu eta akuria jaten eman. Eta 7 aldera eskolako lanak egingo ditu oheratu baino lehen. Leirek bestalde, arratsaldeko lehen orduetan egingo ditu eskolako lanak. Astean behin bere lengusina txikiak zainduko ditu izabalanetik itzuli arte. Eta eskolako bete beharrik uzten diotenean, bere lagunekin elkartuko da pasealdi bat edo beste egiteko. Etxera itzulitakoan, txatean arituko da bere ordenagailutik egunero ikusi ezin dituen lagunekin. Edota fantasiazko nobelaren bat irakurriko du bere etxekoekin afaltzeko maila prestatu aurretik. Ondoren, 10 aldera oheratu ekingo da. Ostirala iritsitakoan, bi asteburu oso ezberdinez gozatzeko aukera izango dute. Baratzean bildutako produktuak bere komunitateko azokan saldu beharrik ezpadu, Teresak eta etxekoek irira bidaiatuko dute pasealdi bat egitera, edo emakume ekintzaileen elkarteren batean, edo trebakuntza tailerren batean parte hartzera. Bien bitartean, Leirek beste herrialde batzuetako gaztei gaztelera irakasten eta bere lagunekin filmen bat ikusten emango du denbora. Leirek amesgai bera izaten du gauero, itzulpen gintza eta interpretaritza ikasteko unibertsitatera joatea, eta munduan zehar ibiltzea egunero gauza berriak ikasteko. Teresak aldiz, bere eskola eziketa amaitzea du amesgai, bere familiaren bizikalitatea hobetzeko eta bere komunitateari aurrera egiten laguntzeko. Hauixe da bi emakume gazteren egunerokoa, mundu berekoak dira, baina aukera eta eskubidei dagokienez oso ezberdinak. Inoiz pentsatu alduzue erakunderen batekin lankidetzan jardutea, gure planetako pertsona behartsuenei laguntzeko. Gizaki guztiok daukagu barrenean lankidetzarako sena eta joera. Mundura jaiotzen garen ezkeroztik, bata bestearen beharrean gaude garatzeko. Gure lankidetza askotarikoa izan daiteke. Gure hirietako jantoki sozialetan lagunduz, ingurumena zaintzen elkarlana eginez, edota atzerrian osasungintzan naiz teknologia berriak erabiltzen irakasten arituz. Ez dezagun inoiz ahaztu aurrerapena eta bizitzaz gozatzea, ez direla pertsona gutxi batzuen privilegio, guztion eskubide baizik. Hauxe da lankidetzan jardun beharraren arrazoia. Dominik Lapierrek esan zuenez, ematen ez dena, galdu egiten da.